Arratsaldeon agurterdi Biarritzeko Euskal Jai pilotalekutik Urrezko Xisterako finala ikusiko dugu. Une batetik bestera aurkezpena egin dute pelotariak ondo beratuta iritsi dira. Eta dena prest dago. Beasko Etxea, Irastortza, Olaran eta Minbiel jokatzen ikusteko. Sake atera du Olaranek, Beasko Etxeak atzeratutakoa zabaldu eta Saskitik atera egintzaio Minbieli lehendabiziko tantoa gorrientzat. Favorito nagusiak Beasko Etxe eta Irastortza dira. Abuztuaren 4an ekin zioten txapelketari lehendabiziko bi kanporaketak jokatu behar izan zituzten. Olaranek eta Minbielek eta beranduxeago sartu ziren txapelketan. Beasko Etxe eta Irastortza final aurrekoetan hain zuzen ere. Batzuk geroxeago, beste batzuk lehenago, kontua da, bibikoterik indartsuenak iritsi direla, eta gaur hemen 2 edo 3 setetan ikusiko dugu nor nagusitzen den. Beteta dago ia beti bezala Biarritzeko pelotalekoa, 1600 lagun, gu maiatzan hemen izan ginen Frantziako txapelketako finala eskaintzeko, geroztik etorri gabe geunden, baina plazerutxa da, besta puntako partidu bat pelotaleku horretan ikustea. Pelota aldatu ondoren, Beasko Etxeak bigarrena abian jarri du, Olaran. Javier Arcarazo, arratsaldeon. Arrastion dan hori, bai. Bueno, favorito aipatu dugu Diego Beasko Etxea eta Erik Irastortza direla. Lehendabiziko kantoa Olaranek oraitze egin duenean. Eta alaxe da, pronostikoak horixe dio. Bai, normalin hori da, ez da, jakin barrezelako jokudekin bai Beasko Etxeak eta bai Irastortza, normaltza bota bida, ez da men favorito hoti, baina nik esango neuke zet baten zaretien tantuek igerre bai egiten diez, eta hortik jobiko da nik ustot urdinek apurtxo bat, aber suerte apurtxo bat ekien. Beasko Etxea, errebotera pelota, eskatu Olaranek, eskubiz erreboteatu, asko zabaldu zaio, utzi ingo dio, bote egiten baina barruan egin du, bipareta Beasko Etxeak, harrapatu Olaranek, beste bipareta, errebesezaren Diego gatzera ondo Minbiel. Pelota berria da, eta euren helburuak ez dituzte lehendabiziko jokaldi hauetan ez, eta Olaranek ere txapa jo baitu bete-betean indartsu moztutako pelota horrek. Olaranek eta Minbielek Aimar eta Aliez bigarrena kanporatu zituzten, erraz erdietxe zuten garaipena lehendabiziko kanporaketan, eta azken partiduan sorpresa izan zen, baina Ormaetxea eta Etxetoren kontra garaipena lortu zuten Olaranek eta Minbielek. Gaur beste ezusteko bat ematera etorri dira Biarritza. Bai, hori be, sustutxu da, Ormaetxeak eta Etxetok oso bikote ono egin dabe, eta betu, honek irabazitzien. Olaran da pelotari bat joku indoenien gauza ikusgarrizik egiten duzena, Eta jokoan dago orain, eta hasi da nik uste gaurko final honetan ere gauza ikusgarriak egiten. Txapara joan zaio, azkeneko erremate hori, baina gero boteko sartu duen pelota zail hori ere aintzat hartzeko modua. Irastortza beharki gurutzatutakoa itxaron egin behar izan du David Minbielek, hortxe da Diego bukatzeko moduko pelota harrapatu eta baita ondo markatu ere bipareta. Bai, aregotilek aneurin arretan debenien olako pelota gatxada utze eiten ikustie Beasko Etxeai, da pelotari bat sartute gero, ikusi ituzun zeuzen, dana dominikitan da ondo, bai barrure, bai dejadie, eta Ormabizeko ikusi moruen, oso hartu marketan dau. Beasko Etxeak eta Irastortzak eren egun jokatu zuten Urrezko Xisterako final aurrekoa, Garzia eta Loran Aliezen kontra, 15 eta 13 lehendabiziko setean lan pixka bat eman zieten, baina bigarrena aixe ateratzen den aurrera 15 eta 7. 3 eta 1, Diego Beasko Etxea sake ateratzeko prest. Bernikarrak ondo gurutzatu Minbiel Irastortza ez da iritsi Olaran eta atzelariak jokatu beharko du.
Erik. Aurre hartu dio Minbielek eta berak agindu nahi du. Hormin egin dezake Eskubiz, Diego. Galde egin dio, baina postura hortan. Garbi ikusten da Iñigo, ez dago eskapadi hartzen duen pelotiek, hori da penagarri japurtxo bat, ze pelotari sarritzen erosin pelotari botatzen duen jugadi, bari peloti berak lekutik kanpotik eta kanpora eta atutzu. Hartzen duen eskapadiaz. Horri ikusi humoruen, errebotea ondo punto, baina gero total zabaldu da pelotiken. Jan Olaran, haueko mutilaren sakea. Urdinak berdinketaren bila. Olaran, bederatzean. Beazkete gutxi egin berdu dio. Bai. Olaran berriro. Pelota hotza dago horreilik, bote handi hartzeko. Horixe zen bere nahia baina. Minbiel. Irastortza. Olaran. Izi. Edarto etxilea. Zau peloti honek esteko poten dirik eta harrapatu du pelota hori. Peloti sartu duen, Irastortza. Berriz ere jauzi egin behar izan du hauekoak. Diego. Pelota hona utzi dio, nahi gabe Olaranek, Minbiel, Diego bila, baina ez da sartzera uzartu. Horru edo, Irastordak goitzi bera jobatute. Horru azpizien izitie, baina kosta ingo jakon azpelotienak. Errega, Zorain pelota hartzeratu, Minbiel. Erik. Ibarteko indartsoa pelota rebotean ipini nahi. Ondo sartu du Minbielek. Diego. Eiti bera ondo, David. Irastortza. Eide sortu gastatu dio. Olaran zabaldu. Hone boste egiten boterik. Ondo. Ian. Arin eta bizkor beti zen langile, Jan Olaran. Zabaldu ingo da, tante zengo da, bai. Olaran oso bizkor, bizkor eta pelota gatsa sartzen eta kausa bat kontu dutunaz, nik dut duzu, ez da gure hone pelota bizirik, Hone gure dabe, alba da bintzete pelote guen eta hor txibili. Pelota motelaz. Irudi bikaina. Olaranen hauzi ikusgarria. Eldeak emozioa nahi du joko ona eta oraingoz biak ditu. Irastortza pelota biziarekin handia egin dezake eta horixe da urdinek nahi ez dutena. Bikoteko gorra esatzen dute. Eta pelota sarritan jode ezatela esango dute, tanto egin nahi balinda dute. Erzo. Aurre hartu dute Olaranek eta Minbielek. Zazpi bikotek hartu dute parte, aurtengo burrezko xisteran, forondak eta intzak parte hartu zuten, handagaran lesionatuta zegoelako jokatu zuen amater mailako atzelariak, Tamburindegi eta Iera garai ere, hortxe ikusi genituen, Aimar eta Aliez bigarrena lehen aipatu ditugu, Gartzia eta Aliez lehena eta Ormaetxea eta Etxeto. Finalera iritsi ezinik gelditu diren 5 bikoteak. Irastortza. Pelota aldatzeko tanto egin behar dute. Eta horretzen zai gongo dira. Olaran. Irastortza. Erik. David.
Minbiel. Goiko txapa ez zuen aparte, baina ono izan dela ipatu dute epaileek, tanto orain gorri, oso baztertutazekoan pelota hori Bai. Setzen da. sartu egizan. Eta bizi ateraneko dute ziur gainera. Gorriek. Lehen atera dutena ezpada, beste bat, ez, lehengoa. 10 minutu behar izan dituzte, 8 tanto jokatzeko. Biarrizko Euskal Jain, Urrezko Xisterako finala ikusten ari gara. Pelotarekoa, gainezka. Ikus mina handia. Diegoaren txakea. Azkarretu behar izan du Ormara. Gernikarrak. Irastorza, Eskubiz pelota honekin. Ingeixea egiteko etxeropenez. Ondo Minbiel. Akurtu egin behar izan du Olaranek, Minbiel. Irastorza. Hori gaiztoa bada. Minbiel de Geraman. Atzulariak gehiago ari dira lanean, aurrelariak baino aurrelariak kapoan da izan du Diegok eta ez da pelota eramateko gai izan. Bost daramatzate Minbielek eta Olaranek. Haueko aurrelariak iaz Hondarribian lesio txarra izan zuen belaunean, hilabete batzuk galdu zituen, kosta zitzaion berriro sasoian jartzea, baina orain bete-betean dagoela erakusten ari da. Elde biziko, sakea luze atera du Olaranek. Iberna ondo sartu du, gurutzatuta. Edarto, Irastorza. Minbiel. Eta momentuz, Minbiel guentetan, Irastorza, Olaran. Eskubiz, Erik. Olaran. Oso ondo gurutzatu. Eta pelota sartu du Minbiel. Bila doa Diego, oso gutxitan izan du errematerako aukera Bizkaitarrak. Minbielek eraman. Diego. Berriro atzera txutxakaren bila. Eraman Minbielek. Orain zer. Hau bukatu du. Baina zer dan, ez dago pelota ez edan, Zeran topetan duen home pelotia aurrien. Ikusgarri. Ondo landu du lehen da bizi errebotean tantoa eta begira. Erreza zen, baina zeinen ederki bukatu duen. Jendea pelotako sez etorri da pelota lekura. Asko txarrotzen ari dira. Bai tantoak eta baita ondo egindako jokaldiak ere. Hirugarren berdinketa. Jarraian izan dira gainera hirurak. Eraskotxa bezakea, Olaran. Minbiel. Eraskotxea. Minbiel. Hortik ez zuen gominik.
ez. Eskar eskatu du. Zaila zen, Olaranek egin nahi izan duen jokaldi hori. Bipareta ez ustean. Eta hor, pesgarri asko duela iruditu zaigu Olaranek. Sei eta bost, aurretik dira favoritoak. Diego Beaskoetxea eta Erik Irastorza. Urrezko Kristelako finala ikusten ari gara. Alde handia dago Javier bi pelotan artean. Bai, garbi ikusten da barrez, Mas pelotien asizia rebota eta dugu, Eskotxeak. Eskubiarekin. Ondo, Olaran. Hori da, eskerparetin ibili, oinez ibili. Hau ez. Hau Diego gaizto jarritakoa zen. Hirugarren tantoa jarraian. 7 eta 5. Aurretik dira. Beaskoetxea eta Irastorza. Eta lehen sorpresak aipatu ditugu. Sorpresarik handiena urtengo dudan, nahi zuzen ere, bi pelotari hauek eman zuten. Goikoetxeari eta Lopezi irabazteko gai izan baitziren. Ez gogoratzen, Osegorren edo Pauen nun izan zen. Bai. Bisetetan gainera. Iaia zinezko azera ematen zuen. Aurrelari honenari eta atzulari honenari irabaztea. Baina, egun batean, edo nori irabazteko gauza direla erakutsi zuten. Beaskoetxeak. Bai, eta lehen zandu moruen, hemen amagozen segida egiten da, eta irulo tanto batek uztiken duz, urdu eta zune sartzen jatzu, eta beste ikasartzeu, eta zeta erutuzu, Euren pelotarekin, berdinketaren bila, Olaran eta Minbiel. Beaskoetxea. Minbiel. Irastorza. Zekoan utzi. Iritsi da Irastorza. Beaskoetxea. Erik. Horror. Hasi da eskubiarekin bien tartean pelota botaratzen nahian. Besori urriz orain. Errebotera. Diego. Edarto. Atere zaratarik ez dutera pelota saskian sartu duenean. Hora. Bota dao. Zabalera nahi zuen. Dike, ez duten haitzen hori da, osea, pelota motela eta atutzezu. Eta gero, sabiz, jugadi botaten zabalera, ero eskumia jokatzen, ez? Jokatu rebesaz da bota zulura. Alrebes da jokatzen. Tantotik tantore isiltasuna armailetan. Baina beratasuna jokaldi aiparriak ikusten dituen bakoitzean. Biarritzeko pelotalekura etorritako zestazaleak. Diego lensakea. Minbiel. Indartxu maztu eta tanto Diego. Oso no. Bederatzi eta 6, orain arteko alderik handiena. Biak saiatu dira, lehen da bizi Olaran, azkar pasatzaio. Eta besti bai. Esoa, gozatu du. Salienz de berreko atzelaria, baina ez da iritsi. Izarri putzu altu du
Diego amargarren kuadro parean ura lehortzeko agindu dio eta hortxe den aipatu duguna ipurtaldean hor minik eta ez hartzeko badu zerbait zazpien sartuta. Bai, horrek ez dutxu zuzolan esango nuke gantzuzio batzuk eta euren sakutxu edeki, lekutxu edeki ez da albuen eta azien sartzen da, ze pelotari asko iguel atzean justen diez eta minundu jartzen da hor. Batzuk eramaten dituzte, besteek ez. Hori norberak erabaki behar du. Bai, norruzteko noiuri eusten horreta ipituzue. Asko etxea, gola. Errebote... Bai, honepe jana itzotorren guztize, harin ibili hori peloti hori. Garbi da, total desberdin egiz pelotak, bat adekie bizi-bizi irastozak eta behaskotxeak eta bestiek moteltxu edekie. Regular eta indabe, claro, eskumia eskoratzeko bada pelota bizizetara. Eurenaz, da bera pesaki esartetan badeu, bastante atzera eta gutzo. Behaskotxea. Minbiel. Esforza. Erradori. Minbiel. Eta berotzen danean. Esforza nina hundi egin dezake. Esku bakarrarekin. Barruan izango ote da. Kanpora, hor dugu bote kaskarra indo. Kantoa merezu zuen ba. Iparetarrek. Txaparen ertza harrapatuko zuen eta betik gora egin du nabarmen pilotak. Hortxe duzu errepikapena. Hori peloti hoi. Batak eta gero besti zelago peloti esatu duen. Eta hor urrengoan izan da, hor. Bai. Zein baino, zen pelota zailagoak sartu dituzte. Lehen da bizi atzelariak eta ondoren aurrelariak. Minbiel. Berdintzeko aukera berriro urdinek. Olaran. Neurri honean jarritako pelota. Horrek jendaminen dute. Hor, kruzio pelotia. Hori arrebote darra. Garbi ikusi du Olaranek min egiteko moduko pelota etorriko zitzaiola eta ozen eskatu dio Minbieli usteko berak eramango zuela eta bai ederki jarri gero. Aurrelariek bosna tanto dituzte orain arte. Diego. Minbiel. Baran. Agerra da. Eraman nola benek. Oso aurretik irazotzak. Ondo, Minbiel. Eraso betean orain bidarteko aurrelaria, iaia jantzuen pelota horreko lara, baina eraman analizan du. Zo denbora egimoten. Minbiel. Irazortza. Tokia badu hor, min egiteko. Kanto. Hori da, konfianza guzti, hori da, horre pelotodik ez diz eskumia sartzen bezet. Pasen damotu, eskerreko mi jote madoiak aldutezaz. Horre, rebesaz gumbidiez normalien, Horre ikusiko garbi. Joten dugu eskerreko hormi eta jasuiak aldute gezu. Da rebesaz, hori peloti segidu ikutzezut, eta jakondo koloko totezara. Eta dominetan hasi bertatik. Amarrera lehenago iritsi dira Beasko etxea eta Irastorza, baina ez dago alde handirik ibikoteen artean orain arte ikusitakoaren arabera. Olaran. Eta txarra hori. Hortxe du aukera Janek. Ipareta, kanpora. Morrazioz. Askatu saskia pelota utxegin duenean. Baina ondo blandutakoa izan da, Lehen da bizi asko behartu du beharko Irastorza, errebotearekin.
Eta pelota ona harrapatu du gero. Min egiteko modukoa. Digo hor zabaltzen hasi da. Botea kanpora. Bantzaio. 11 eta 9. Bikoteak orain pelota berarekin jokatzen biziarekin. Ara. Minbielek eraman. Jastorza. Txarra hori. Zentila handia da Irastorza. Olaran. Diego. Azkar etorri zaio. Olaran. Eta lehen falta askatu du, sakea atera duenean, oiu bat entzunte eta iruditu zait Irastortzaren eta orain konturatu nahi bai. Bai, oime bada esaten, bailei bera da esaten zelako boti ditzen eta ez da biela, falta egimon. Hau eskumia sartziarren, zelako utzu egiten da bizan. Horre pelotok, pelota egitana juten diez, konfiantza gaitzen tekena, ez da. Baina ikesi binbida, bestia zuten aurrera. Aurreko sakea Diego errebotean ipini du eta saskean bote egin diola kexu zen Irastorza. Baile ontzat eman dute. Baina tanto gero bere intzat izan da. Irastorza. Olaran. Askotxea. Moztu Irastorza. Are eta indartsuago. Txula du hori. Olaran oso ondo ikusten da dira, Javier. Eta zaila hartu, orain eskura eman dio ordea Beaskoetxeari. Minbiel. Irastorza. Kanto ederra. Txula. Eraman. Minbielek eskubiz erasoko du. Ezin, eta zaila dira Diegoso. 13 eta 9, tanto bikaino izan dago. Bai, zelako pelota duzu sartzen, eta baina, bazten dena, zenien, hainbeste botatuzuz, txarrak, bat amatuzen biosuia. Hori peloti sartu duna be, Asko kesabe, nunda peloti ikusi ez da, zestan barrundeko. Alderik handiena, oraintxe dute Beaskoetxeak eta Irastortzak. 13 eta 9. Bi tanto falta zaizkie aurreneko setaz jabetzeko. Diegoren sakea. Keinua aurrean usteko egin, atzera botatzen saiatuera, baina ez du Irastortza pasa Olaranek. Erik. Errebotea oso gertu zuela sartu du pelota eskubiz. Irastortza. Erra hau ere. Ez du eramaterik izan, ez Minbielek eta ez Olaranek orain bai pelota bizitu da eta min egiten ari da izan. Bai, oso min hasi da Irastortza egiten eta después ondo sartetan pelotin no zeuke zulue alba da behintzet ipini bida hormatik pelota guztizek Irastortza ez ditin sartu da eskumiaz hori ez da errazata azken tanta falta zaie gorriei lehen da biziko sete irabazteko ez dituzte Olaranek eta Minbielek erraztasun handiak eman eta azkeneko tanta hauetan ari dira tartea zabaltzen 9. bat egin dute baina amezetien ikusi binigo esan dozu moruen honei eurek ez zirregala huize ezebe urdinek einen bizitzi ez tantuek Beaskoetxearen sakea
gainean utzi, baina agoko zuloan. Beaskotxeari. Garri eman dio. Beste aukera bat izango du orain Gernikarrak. Bipareta. Agapatu egin du Olaranek eta tanto. Zortan zuten ari den. Haueko aurrelaria. Ba, eze, garbi guztien dabe, Aunque gehiago diezen izango gorriz, baina mutileu sartzen dabil pelota batzuk sinistu ziteko, Eta hori, karo, hori genti guztu ditzako asko, Amar eta 14. Olaran. Irastortza. Minbiel. Erik. Hora, zertzen zuen mini gortara. Azara Olaranek, pelota zaila sartu du berriro. Eraman Beaskotxeak. Minbiel. Beaskotxea. Laburrantzak eratu zaio, baina eraman du, Olaran. Hor, eskarrak horma pota bila, pelotie. Olaran berriro. Irastortza. Gapa gainean oso ona. Ez da txarra, Zerako espektakulu da izimoten, euren jokua zurinek. Pelotari harina da, bizkorra, gustagarria, bizia. Eta jendea Patrikan sartuta dauka. Jan Olaranek urdinak altzen ari diren arren. 7 tanto egin ditu. Pelota zain mordoa sartu. Ganak eman nahi dizkiete favoritoei. Bipareta, atera du orain, tanto. Elkaragarriak egiten ari da. Kontu zen. Behintzat edo, ja. Betxuak edartu barrez, Ez zumuten denboraik. Oso ona. Ba. Ja, purtsua zabaltzeko zu zabaldu eta ikusiko, a ber. Ja, betxu, Beaskotxea jarri ditxu da. Zustean harrapatu ditu erabat. Olaranen sakeak. Bi aurkariak, orain Zabalera. Berriro. Izango da. Ikusteko, Jendearen marmarra. Biarritzeko ez da ojai pelotalekoan. Ikusteko, inilorik, ze espektakulo da bile moten Olaran. Haze bisak, lehen egindako guztiez gain. Bata Bipareta eta bestea zuzenean Zabaletik Zabalera. Aneurri nongo diz, da oinin nola eta bideu. Bai. Ama daune. Ai. Azken irurak sakez egin ditu Jan Olaranek. 5-8 partziala, harrapatu dituzte eta azkenekoak erabakiko du aurreneko seta zer bikotaren izango den. Ba, eta lehenengo saki honek indertzutako dugu, saki bide doie, eta pasa egin dugu, bigarrenan ikustot indertzutako dugu, ero euruntzak ero neutzako. Ederra, zora. Hartu du Irastortzak, ondo erantzun du, Olaran. Bipareta, Diego. Bien, altura pitxima falta izan zaio. Irastortzaren pilotakadari. Errebotean nola moldatzen den Bizkaitarra, Eskubiz. Olaran. Hor da. Irastortza. Olaran. Irastortza. Maika rekuadroan Eskubiz. Asko gurutzatu. Olaranek ahi zarrapatu du. Ez da txarra hori. Eraman Beaskotxeak. Minbiel. Irastortza.
Eskubiz Minbiel. Ai. Minbiel bukatu du Olaranek hasitako lana eta eromena hemen biarritzen azken tantoetan Olaran txikiak egin duena jende guztia eserdi gozuetatik zutiarazi baitu. 14 eta 9 aurretik zirela Beaskotxea eta Irastortzan nork esan behar zuen aurrenekos eta Olaranek eta Minbielek. Baita, geuk esan du enigo, ja, ez da honek ez diez, ja, galtzat izi bota hori da betxu. Eta ikaragarri bizitu da, eta Irastortzak min egin duen bezala gero besteak agintzen hasi direnean, tantoak euren alde erortzen hasi dira. Honek emon dabe, espektakulu. Hiru sake jarraian egin ditu, tanto bihurtu ditu Olaranek, bata Liparetaz, bestea Zabale da hurrengoa, eta hirugarrenak ere bote handia hartu du. Hogeita 15 minutu iraundu lehen da biziko setak, 248 pilotaka da jo dituzte. Irastortzak 71. Pilota bizia atera dute, hori seguru eta falta eman dute. Sakez egindako tantoa Diego. Lehen antzeko jokaldi batean. Bai, bukametik ez duk, Beaskotxeak falta behartzuela eskatu dio epaileari. Tanto guzea jokatu dute gero, eta bukatu eta gero ere hori esan dio. Falta irazi behartzuela, bote egin diola saskian pelotak Minbieli. Argi dagoena da, pelota hausten espaldin bada, sakez min egin dezaketela, bi aurrelariek. Laburra atera du Beaskotxeak, Minbiel. Minbiel, Diego. Mertzetean gutxi sartu da jokoan, agian eskoaz gehiago. Zaiatuko da, Zabaletik Zabalera bikaina Irastortzaren tartoa. Edarra benetan. Berea du jokaldi hori Irarteko atzelari indartsuak. Olain ez ustean harrapatu ditu aurkariak. Oso ondo zabaldutako eskuinka da. Hirugarrenaren bila Diego Beaskoetxea. Isiltasuna orain biarritzeko Euskal Jai pilotalekuan. Ikotu egin du Olaranek. Sakez hirugarrena. Hiru eta huts. Garbi ikusten da baire esatzo sartzeko, ze horre pelota normalien, ja, hain bizidu peloti, Gora, jungo zan iguel. Ziru tanto egin ditu aurreko setaren amaier aldera Olaranek, orain bi. Lehen da bizikoa eta hirugarren nau, Beaskoetxeak. Atzeratu egin da Olaran, Sakez, laugarrena ere. Bai, hori asko soba da, hori boteko horri da zinduzu, asko soba da topo baire pelotia, aunque sea peloti kruzete joen. Pelota mutelarekin jokatzen hasi dira Olaran eta Minbiel, baina dozen erdi bat tanto jokatu eta gero aurkarien pelota bizia plazaratu dute beraiek ere, eta arekin jokatzen ari dira arrezkeroz. Lau eta huts. Beaskotxearen pasa. Hemen garbi ikusten da, claro, enpresi be, hone pelota konstantzia, ona fronterako lar pelota da, hau, eta pelota bizi, pentseko abin bai guel, bueno, Irastortzak minen duzengo dau, eta ona ze, irabazten badau,
Fronton imposiko modez, atzen nien urtetzi alrebez gauzak, besti partidiro basi. Pasa, bana dute, Beasko etxeak eta Olaranek, lau egin ditzakute. Laugarrenetik aurrera. Pasa, falta izango da. Ederki jarritako Olaranek. Aterako da pelota hori. Beasko etxea. Aztutakoa Olaranek. Diego Katzera. Minbiel. Olaran. Areteran gora igota. Ibar eta Irastortzak. Horrez armatu Olaranek denbora eman baitio. Behar bezala jartzeko Irastortzari. Diego Katzera. Txekoa libre dauka Olaranek. Minbiel. Horra, bota zurora hor. Zer egingo du Olaranek, botea handia eragin. Irastortza zabalera berriro, lehenko jokaldiaren antzekoa tanto. Oraingoan, horrik egin du saiatu da iristen Minbiel, baina ez du lortu. Irastortzaren bigarren tantoak izaberean. Eskoz hasiera hobea eman diote bigarrenari. Beasko etxeak eta Irastortzak, baina ondo dakite zer gertatu zaien lehen da bizikoan. Eta berriro horrelakarik gerta ez dadin neurriak hartuko dituzte oraingoan. Hiru ordu laurden oraintxe bete dira partida jokatzen hasi direnetik. Gora, faltzaia pelota Minbieli. Eta txapelketa honek duen berezitasunetako bat, hirugarren seta ez dela bostantora jokatzen, 10 baizik. Este txapelketa gehienetan, hirugarrena bostera jokatu ditute, baina hemen hasiera-hasieratik horixe izan da araua, eta behin baino gehiagotan joan dira aurreko partiduetan, lehen da biziko bietan esaterako, Iruset jokatu dituzte, eta beste partidu batean ere bai. Ipar eta orain bai, Jan Olaranek, aurreneko tantoa urdinintzat. 1 eta 6, pelota bera ateratzen duten, bestea azalatzeko asmoa daukaten. Bai, beste baten bila doaz. Orain arte bi pelota erabili dituzte. Hirugarrenaren bila doaz Olaran eta Minbiel. Bai, azkarra aukeratu dutela, ez baldin bada lehengoa. Lehengoa haute da. Teipanik. Beasko etxea. Lehen zeta maiera baino askoz barrurago. Hau pelota asko potelagoa da, aurrekoa baino. Oraingoz ginipein. Olaran. Beasko etxea. Hortxe du, frontizetik oso gertu, ez du hartu. Hoiek ez dira inorretzat. Ez da, hori txen bida, ja eskatutzu barraz berak. Azin, bindo ja, minen du jaiteko Irastortza. Hoiti bera egin du, eta utxegin da gero begiratu du, burua giratuta ea, laguna prestote zegoen. Bi eta 6. Ondo atera du Olaranek. Irastortza.
Minbiel. Lehenko tantuetan, bi pelota zoaz, ja tantuekin ezin dabe. Oin ja ikusten da, defensa gehiago dekila urtin eurepe. David Minbiel. Irastortza. Askotxea. Minbiel. Honi emono, gehiago bitxu hau. Oraingo pentsat bai. Diego. Minbiel. Diego. Ezin. Zerrazten dan, sei pelota zojo eta zu. Eure peilik eutz, hori da oso teknika hona eta dabe. Eta pelotia barrize eta venga, biherran bio. Eta honek hirugarren seterako kapaz diez lehenengo kantzeu inemen egin, eta hirugarren pelota bizia zoatu. Hirureun pelota kadatik gora maramatzate. 50 minutu aurki beteko dira eta oraindik bigarren setean gaude. Eta litekena da 3 izatea. Askotxea. Zerra da. Eraman Diego, hori ezin du barkatu, ez du barkatu. Iparetaz bukatu du. Zazpigarrena. Irastortzak lehengo pelota eskatu dio. Hortxe zokendu zaki eta hortik hasi da dominetan hasi diez, ja peloti ezin zitzik endu Askotxeai eta zo denporrarik emon, harin fundari pelotiei eta tantua. Pelotarekin, bigarren setean, 3 tanto lortu ditu sakez. Askotxeak. Minbiel. Askotxeak azken unean eskadutako pelota, Olaran. Gauekoak txokoan utzi, iritsi egingo da, erraz gainera. Kampo da. Horrekuta ari majoru. Honra, mero, eta egiteko. Hoize nik elburu ekin dago, horre. Irastortzak eta ez dago, larre moto zabalera. Garbi junda barrez. Hiru pelota utxegin ditu Irastortzak, beste 3 Askotxeak, beste Olaranek eta Minbielek 2 baino ez. Olaran, Askotxea. Minbiel. Utsi Diegok. Olaran. Egin lanean. Asko baztertu zaio Diegori. Eraman du, baina aurrean Olaran utzi. 3. kuadroan zabaldu eta tanto. Kontuz honekin. Garbi ikusten da pelota motelaz, urdinek eure edo eskuelbara dute egizio, pelota eguen egiteko. Bost eta zazpi. Zagit, pelota ez duten aldatu. Ez eurena esan dago.
Atzera Davidek. Erik. Olaran. Asko laguntzen ari zaio Minbieli. Bai, hortxe harri megu eta aguen bizo. Minbiel, altura gerra man. Txulara. Asko faltakor. Ondo, Olaren. Zerako pelota sartzen duzu, honen mutilonek. Askotxea. Minbiel. Irastorza. Minbiel. Atzelariak nor baino nor indartsuago. Olaran. Hola. Ez. Olaran. Pelota duen, honde badakili izan zerren. Pelota duen, da hor txaguentu gara. Eta menbil beda baino entxe momentuen oso ondo, Aguentetan eta... Dana emon bida, hemenko zetien, ze hau irabazten bada behi, haurena da, txapelketi eta. Honi bikoti, honi txapelketi irabazti, hor geratuko da hori, Bai. Nik esan munduko nahi, eta gero bigarren nahi bere bai. Esto sisterak badu sona, badu garrantzia eta gainera aurrean izango duten bikotea. Gainitu dutela kontuan hartuta, betirako gorduta gainituko da hori. Oraingoz bidean dira. Olaran eta Minbiel naiz eta bide luzea den oraindik. Ederki. Ondo irasotza hor. Minbiel, eskubiz. Zabalera. Pelota zaila, sartu oso zaila Olaranek. Askotxearen erribotea, tanto. Bera kontu ditu da batzen nien atzera indau. Hori kolzutxu eurrean diaben. Atxeren eskatu dute gorriek. Aimena eman diote Askotxeari barrura sartzeko. Eta garrarekin batera beste hirurak ere aldangletara doaz. 6-1 partzialaren ondoren sakea berreskuratu du Diego Askotxeak, baina gaurko horrota oso garesti saldu nahi dute Olaranek eta Minbielek eta aurre egin diete favoritei aurreneko tantotik. Ez da handia bizitzeten ari gara Biarritzeko Euskal Jai pilotalekuan. Abuztu amaierako egiteraguan izki larriz jarrita egoten da beti urrezko xistera eta bibikote haundiren arteko leia nola bukatuko den geroxeago jakingo dugu. Oraingoz ordu betera inguratu dira eta ez dakigu erdialdean gauden eta amaierara hurbiltzen. Eta frontoie inigo, eta niento motuta, 1.600 lagun. Donibane doizun eta Biarritz, bietan jende asko ibilioira uda oro. Eta aurten ere bai. Alaiago, irrifartsuago Minbiel eta Olaran kantxara itzuli direnean. Ezka Aurpegiz, Askotxea eta Irastorza.
zen euren alde, hasi horretik orain dezente okertu diete bidea Olaranek eta Minbietek. Tres dira lau pelotariak. Asko etxeak aterako du. Bina pasa egin dituzte bi aurrelariek. Asko etxeak barrura sartu nahi zuen, baina ezin zuen. Olaran beste pelota zaila sartu. Egin dezake hor Diego. Hortu bobido zurua. Garrei. Asko etxea. Hori ez. Zertu ikutu. Ez dute protestan egin. Irastortza. Hau ere bai. Edarra da hori. Hain saiatu da. Txaparaina mozten Olaran. Luzexa marrak atera zaizkio, baina oraingoa bikaina izan da. Ordu bete oraintxoen. Baina Inigo, hori mozteko behitxu zelako peloti esartzen duen lehengo, Pelota zail asko sartu ditu, Botela Ester. Ez da ipa. Inor ikusiten hainbeste pelota sartzen de olako zailak. Erdintzeko aukera izango dute urdinek. Gora. Zerra, zakea, kanto. Hori zen da, azarte hoin dugu, ez azpizen ondon duen, horretxik hunda. Zimazan, metro erdi. Betu, nun bante dan, behazko txea. Diego da, borzak aso azpizen. Olaran, mutil izkorra gain, mutil argia dela erakusten ari da zenbaitunetan. Irastortza. Hortik eskuro botak. Edarto botatan da, baina Irastortak ikusten da, horretak joatzen bat dago, eskuro botatzu hain be, Erru egindu apurtxoan egizango nuke, pelote guen da bize, set guztizeak jokatzen urdinek eta urrindik botatzu. Lau huts egin ditu Olaranek, baina 15 tanto bukatu. Ikaragarri egiten ari da Baueko aurrelaria. Behazko etxea. Sakez, Gernikarrak. Olaran saiatu da. Bai, baina ezin du sartu eta geratzen nien, Gola, juntxako. Bostanto daramatza Diego Sakez, lau Olaranek. Dabiziko setean amarrera eurek aldatu dira aurretik bigarrenean ere bai, baina 15 iristeak balio du lehen dabiziko bi setetan. Ara, no. Etikera sarren da horrek. Pasa egin du ia behazko etxea, baina lortu du eramatea.
Irastorza, Arrura, zabaltzen hasi da bada espadare Olaran, ala botazza ezakelakoan, eta gero... Bai, gauza estraño egin dugu, De repente zabaldu da pelotie, eta... Harindator, eta harindatorren nien ez zu denporik emoten sartzeko. Hemen, tanto batera deus, Pelota barrilla, Kiriel, Initzo. Berdinketa bakarra izan du bigarren setak, hortzina egin dutenean, bigarren bila, Olaran. Urdinen pelota hau ez da bestea bezain bizia. Ederra, efecto artikulen. Lehenengo peloti urtetzen normalitik albotik, Oinarko suerte txarrak duen dut, era juntxakoz, baina bain guen, momentu honien, edartu urtetzo. Zer egiten ari da Olaran? Eta bitu markadorra zelan duen, A ber, nori sartzen jakon urdiritasun noin. Eta hormabilek, a ber. Irastorza. Minbiel, oso seguru. Eta baino ez ditu galdu. Salienz de berrekoak. Olaran. Ze pelota sartu duen. Atzerariak eskatu arren. Hau bai entzi dio, Minbieli. Irastorza. Bai, hortik eskerrek horman ipini bida hor. Diego. Ondo jarrita doa. Minbiel. Edarto. Garik. Nada, behemoten benbilbe, Geitxo ezin da horre. Olaran. Ikusgarria, Olaran ez ere ingo du orain, gainetik. Edarto, gainetik eta hori txula, hori barru edo, Hori barru edo, Hola, ospatu duen. Olaran ez dena ondo operatzen ari zela ikusten ari baita, era gutxietako kantoak eta Ziltxakik lortu gara zegoen oraintxe egin du. 17 tanto Javier eta zenbat pelota zail sartzen ari den, zenbat laguntza. Sinestu ezin da nigo. Hau da partiduak eta gauzuna ikusten. Nik ustot, pelota eze eurek eta geupe, korda eta hortxoko itxeko eta lantzin behin ikusteko partidu da. Bere biziko partidu egiten ari da Jan Olaran, jendea txoratzen dauka biarritzen. Aurre hartu diete aurreneko aldiz bigarren set honetan favorituei. Eta ja ikusten da garbi barrez, zera... Irastorzak ez dakizeaz jokatu ja, eskumiaz, horrebesaz, eroseaz, ez zemoten denporai. Olaran, hori ez zuen uste harrapatuko zutenik, eta beltu. Eta beltu zelako, joku azidan erakusten du Olaran. Hain konfiantza larreideko berak. Nik ustotek egatu izela, Beira. Bai, betxu hori. Domine bondo jendo hortik, Edarto dominetan dago albotik, Amabi eta amar. Olaran. Gaueko biziratxuena. Garaipenaren saria nahi dute berak eta Minbielek. Gertu daukate. Eta gero Minbilbe laguntzen ondo, Ondo, bi pelota. Bize da bizkogatzen, baina eskandalu. Bagoitza berean. Olaran. Irastorza. Balota barrur, Diego, labur. Eta labur, eta bena. Eta kontuz, Beste tanto txoatek emadabe, kontuz. Eskuan daukate garaipena. Olaranek eta Minbielek. Garbi ikusten da, hemen.
bai Beaskotxeak eta bai Irastortzak ez dakizia, nik uste duten mundu zen ipez, ez dakizi noa bota, eskumia jokatu, Irastortzak ikusi gu, pelota bi horraz, peloti horraz, ja bastante bero dau, eta albotik jokatzen, menbilek itxaron ikutu amaikan, erdire. Rebesaz jogatzen badau, espadoko kontrole ikuten egin dau, eta ez dakizu zer bota bizun honek, Olaran. Beaskotxea, amabian. Haure, gotela ester. Beaskotxea. Minbiel. Diego. Atzera, haure, horrik elituko da, bai. Minbielek eraman duen aurreko pelota eta hau ere biaiak aldutzat Montoioko komanduenean nola saiatu duen eta nola sartu duen. Begira. Ezker hormatik gora, baina gero frontiza eritxi da, Bai, gutxitik, Hace bi pelota. Diegok ondo jarritakoa, oso ondo. Ikusgarriagoa aurrelariarena, baina atzelaria ere oso partidu hona egiten ari da. Bai, bize dauz edarto jogatzen eta demostretan final induzela eta Europe irazilikila partidu. Eta hortxeraz, amik eta meiru eurretik eurek, bigarren zetia. Garo eta amagos pilotaka da Beaskotxeak, pilotaka dara. Oin sartzen da. Iritsi ezten bakarra da, laukotean. Gora. Amabi garena sakez. Amabi eta amairu. 6 tanto lortu ditu Diego Beaskotxeak. Sakez, lau Olaranek. Hori meritu indizio daga, hor kruzeu inbida hortxe momentuen, zeustantzien asartu ingoizatzu. Osa, que Beaskotxea be, hartu da bileta tenor. Diegoren sakea. Patza. Bai, Pasa. Ia ikutu zuen. Oin ikusiko, zelan asartan dauen. Hiru pasa egin ditu Beaskotxeak. Oraindik beste bat egin dezake, baina ez orain. Bigarren jarraian izango beditzateke. Isiltasuna, biarritzen, partida handia ikusten ari da. Gerturatu den publikoa. Laburragoa bigarren sakea, Beaskotxea, Minbiel. Ondo, tanto izango da. Amairuna. Barrio egin da bina malo honek. Zakuketan honetan partidu bat izan zen, aurrenekoa entzuzen ere, Tamburindegik eta Iere Garaik, Foronda eta Intzaren kontra jokatu zidena, 14 eta 15, 15 eta 14, eta 10 eta 9. Beraz, joa ezin estuagoa. Pura ez dute hobetuko, berrindu egin dezakete gehien ez gaur. Diegori Borge okertxan arregin dio kanpoa, eta tanto. Olaranen utxa orain. Begira, nola egin dio kanpora boteak, ala ere ondo sokatu du. Bai, da esta pelota gatsa izin sartzeko, Anto bakarra behar dute Beaskotxeak eta Irastortzak hirugarren setean utxetik abiatzeko. Minbiel.
Irastortzak ia garaipena auzoan ikusiko zuten. 13 eta 10 aurreratu baitira Olaran eta Minbiel, eta amorrazioz kaskoa sarearen kontra bota du Olaranek. Ies egin baitie garaipenak, oraindik aukera izango dute hirugarrenean, baina ia ikutu egin dute behaztu. Bai, ikutu eta demostretan, ez da? Eta nik esango nuke larri bili dizela Gorrizek, momentu baten hortxe, azarte egin dau, behaskotxea sakiaz, eta hortxe salbatu diez, Lareunda hogeita maika pilotaka da, orain txiritxila behaskotxea, eundera, Minbielek eunda biditu, Olaranek eunda mairu eta Irastortzak eunda amasei. Egindakoak behaskotxeak amasei, zazpi sakez, Olaranek 18, sakez lau egin ditu, Irastortzak 5 antoetan, Minbielek 2. Utsak oso gutxi, Javier, bai. Bost Olaranek, launa behaskotxeak eta Irastortzak 3 Minbielek. Ordu bete eta laurden berehala beteko da, eta pilotakadak lehen aipatu dizuegun moduan, Lareunda hogeita amaika abuztuaren 4an hasitzen. Azpelketa hau zazpi bikotek hartu dute parte. Bi neurketa irabazi dituzte Olaranek eta Minbielek. Hirugarrena irabazten baldin badute, urrezko xistera etxera eramango dute. Torneo honetan hirugarren seta 10 kantora jokatu egin dute. Gaurkoa ez da salbuespena izango. Beraz, irabazi nahi duenak 10 tanto egin beharko ditu hemendik aurrera. Lehen aipatu dizuegu, final aurrekoa Javier, behaskotxeak eta Irastortzak herenegun jokatu dutela atzo Donibanero izungo beste torneoko final aurrekoa, beraz 3 egunetan 3 partidu, eta aurrez abuztuan jokatutako guztiak, uztailekoak bilatzen ari da, eta hemen fizikoak ere zeresana izan dezake. Asko esango dut, nervizu apurtxo bat makaldu iken da, eta jun egin jatzu, eta pelotik este urtetan zestut izarritzen zeuke nahi duzun moduen. Amendo, azten nengu jokatuko ontxe. Aurrena zozketa egin beharko dute, sakea norkaterako duen erabaki dezaten. Oraintxe botako dute txampona. Airean da. Ez da lurrera. Noin, andoia. Gorri urtengo da. Bai. Oraindik ez da. Alde batera erori. Horrep espektakulu emotia gure da. Bai. Espektakulu gure da emotia. Bai, Gorri. Zaina kostazia jo. Gorriek pelota bizia aterako dute. Irastortza min hondi egiten ari da. Irastortza ez, behaskotxea sakearekin. Eta ez daukate zertan aldatu. Epaileak ere bazekien ze pelota atera nahiko zuten, eta horixe galdetu dio hori lehengoa alata. Bai. Honako pelotiaz, nik egingo nekona zere moruen eurrelazek bultekin dagoenen sakitateko atzeratu apurtxo bat. Ontxe, atzeratu eta botekorria sartu lehenengo pelotak, hau esalik Behaskotxea Minbiel. Olaran sartzen da nor, gora. Bai. Gora. Eta nik uste dut Irastortza bera ja apurtxoat nekatuta hongo da, Benetan veteranoena, zaharrena Irastortza bera da. Urtetik urtera hobetzen ez da joango noski.
Eta norbaitek... Bai, nik uste alrebez eta da bila. Peloti bote itxin duen alrebez eta dabe. Euren peloti eta dabe. Horretxe ikusi da, botek aska txikitzein dagoenek. Saki edartoken dute. Eta orain, beste atera dute edo... Oin, beraz egitzen da, be? Bai. Beraz. Urrinen pelota. Urrinen peloti da, eta. Minbiel. Kanpora. Gora. Bana. Suerte txarra zen da hori. Arrimetan junda, baina suerte txarra. Sakea atera behar duen tokian guztita dagoela esan dio epaileari Askoetxeak eta Lehor de Zola. Mesedez. Hirugarren seta hasi berria da. Bi hutsek erabaki dute hasiera hau. Baina oraindik tanto on asko ikusteko gaude. Mordoa ikusi dugu lehen dabitiko bisetetan. Eta gehiago ikusteko esperantza badaukagu. Askoetxea, orain bai bere pelotarekin. Zabaldu egin zaio. Diego. Erdera moztu, Olaran. Eta txarra hori. Hortxe egin, txarra hori. Eta zentimetro bat altxa, lurretik. Nizte gizea, zineta Olarra berape. Ze besti... Peloti besti pesaki beste oin. Urdinak. Bai, euren peloti ez da biz. 2-1. Irastortza. Oso. Gabetxo, txartu epini. Irastortza, zabaldu. Minbiel, eskubiz biak. Diego. Olaran aurrera, utzi azkenean Minbieli. Ederra do aurre. Eraman, Diego. Minbiel. Zabalera. Ondo hartu du Irastortzak eta gurutzatu. Ondo. Arte binetik Irastortzak. Por tanto, darra endo Irastortzak. Pelotari gurutzatuta bueltak hasi joan. Hori pelota zaila Minbielek. Hautzi handia egin da sartu duena, hau ordea. Atera egin zaio txisteratik. Bina. Ordu bete eta 21 minutuko partida orain arte. Tantoa lortu zuen eta berriro ere falta eskatzen ari zaio. Bai. Eta gentia kontra hartuko dugu, Sakea eramaterakoan. Lehenbizteko bunkerra pare-parean daukagu eta... Bai, dino ona eurrien geratu eta geratze da, baina berabe kontu duten bidan, eskarreko horman sartzen da nien honeta eurrien, nola erotun den peloti, igul leiten dau. Hori da purtsu bat, nerviosuztu ipini epailik hemen da berre. Modu batera espada, bestetara zeo zarritzen du. 6. tantoa jokoan, 3. set. Irastortza. Eraman, atzeraka. Askoetxea.
Olaran egera eman aurrera doa Diego iritsikote da, bai. Itxakaren bila, ezin. Eta Diego, badaki lehen aipatu duguna, Irastortzak agian sufritu egingo duela partido bukarea honetan, eta ardurak banatzeko prest dago. Jokoan lehen baino gehiago sartzen ari da orain. Eta erantzukizuna zati handi bat ere berak hartu nahi duela ikusten da. Lau eta bi. Beaskotxearen zakea. Darra da hori. Bai jauna. Hori sake darra da. Hortzi tanto lortu ditu sakez Diego. Norbaitek zerbait egitekotan Olaranek egin behar du. Bai, nik ingo nuke lehen esazutu moruen, Bueltekin duen sakitateko Beaskotxeak bera atzeratu metro bat eta eskerreko hormatik urten egin dago repelotire normal. Sartu eskumia zor. Oteko horri do, hainbe pelota hori bino gatxeko esartuko abesan. Zer hortik guztekin badau, guztu egin dago. Baina ostantzin badakizi eureko ladoina hori pelotire. Etu nun sartu duen, baina... Enbiel. Ondo? Diego Enbieli tanto akortu ezker horman. Gauzak asko aldatu dira hirugarren set honetan. Bai. Sakearekin min handia egiten ari da Irastortza. Eta Minbielen lehen ez dituen utz batzu egin ditu. Sei eta bi zailen egin dute favorituek. Oso maldan gora jarri zaien neurketa parekatu eta hirugarrenean bideratu. Baina, ontsetan tuingo aleukie, urdinek, seguro nik pelota bizitetako loki laurepe. Agian jakingo dugu. A ber, riken badabe. Segune kapazidez ja, Aran, errebotera pelota. Hora. A ber, zer dituzu. Denbora eskatu dute, behar bada hitz egiteko ere aprobetxatuko dute. Ordu tardira gerturatzen ari dira. Eta gaur irabazten ez badute, damutuko dira ederki bigarren setean izan duten aukera horrekin 13 eta 10 irabazten ari ziren, bi tanto behar zituzten urrezko txisteraz jabetzeko. Izan duten alde hori alferri galdu, erdindu egin diete Beaskoetxeak eta Irastortzak finala, eta hirugarrenean ari dira dena jokatzen. Oraingoz gorriek aldea lortu dute, baina hemen dago ez zar esaterik. Lehen da biziko setean bederatzina joan dira, 14 eta bederatzi aurreratu Beaskoetxea eta Irastortza, eta ezin izan dute 15garrena egin. Bederatzetik 15era zuzen joan dira Olaran eta Minbiel. Bigarren setean, 6 eta 8 aurreratu dira Beaskoetxea eta Irastortza, eta gero 13 eta 10 aurretik ibili dira Olaran eta Minbiel, baina hauek ere ezin ba. Seta irabazi, beraz orain 3 tantoren aldearekin ezin esango dugu erabakitzen hasita dagoenik. Beste set bizitan ikusi duz, zelako gora berak induen partidak. Pelotariak kantxan dira, epaileak ere euren tokietan, ikusleak zain. Datozen minutuetan zer gertatuko dute. Ikuskizun handia
eskaintzen ari dira lau pilotariak, eta amaiera ona ematen dioten urrezko xisterako finalistek. Epaileak ez dakitze pelota izango duen orain, azkena jokatu dutena, edo eurena. Ez, eurena, bai. Ez dute pelota bizia atera. Olaren esakea, nahikoa gora joan da baina, harrapatu du Irastortzak, gaizto jarri Minbiel. Irastortza. Olaran gurutzatuz. Irastortza. Minbiel. Tanto. Zeite dau. Zabaldu da pelotari ezker hormatik. Esoa luzatu du Erikek, baina ez da nahikoa izan 4-6. Olaran. Beaskotzea. Nahi duen egiteko pelota harrapatzen bali badu, harrapatu du, baina ez zingero. Irastortzare ondo. Minbiel. Hortxo, kindu ba. Bai. Hore txula du, Hore txula du, Baina Gonzalito zelan dek, ja pelotari zen nekatuko zelan honi dauen, Kuadro bizen hartu dauen, garruen peloti, Eta ez da, amaitu. Bera, besti pez, Besti pez kuskuru botatzo. Hola, rannepe. Azein meritu ondiko tanto indauena, minbil bera izan da hor txula sartu, eta behitu obligeu izo. Suabe, errebotietan. Bueno, honepe inigo ez teipa. Besti, miri ez daruen. Honezetan epe. Ordu terdi pasatxo. Ordu bete eta 31 minutu. Finala jokatzen hasi direnetik. Bosteun pelotakatik gora joango dira. Eta zema tantu ikusi uze darrak? Oso. Zema tantu ikusi uze pelotakatxa sartzen? Zuz? Olanen sakea, urdinak berdinketaren bila. Irastortza. Opeitxu hori peloti dire, ze pelota sartu dugu. Asko atera da, Diego Gutzitxokoan, zutitzeko denbora izan du Minbiel. Azpitik. Ondo Irastortza. Txula duari. Batak besteak utzi, azkenean Olaran jaso du. Diego behiratu arkarian nun ote dire. Minbiel. Txula da. Diego. Minbiel. Tanto. La pelota motoleguaz, Sei eta bi aurretik ziren gorriak harrapatu dituzte urdinek. Banabine eta seina egin dute. Baina hemen besan bidainiko, ze pelota sartu duen, gatxak, Olarranek, Nik uste publiko barra zeurekin gau. Garbi ikusten da, ze harri medio zenien ja, hasi da barri do txalu joten. Olaren sakea, Irastortza. Ez señora Minbiel, azkarretu bizaio. Irastortzaren pilotaka da, 7-6. Hiru tanto behar dituzte
gorriek bukatzeko 4 urdinek. 15 eta 14, lehen da biziko seta. 13 eta 15 bigarrena, eta hau ere estua izango da itxura guztiaren arabera. Beaskotxea. Atzeratu egin da Olara. Ipareta, harrapatu Diegok eta... Inigo ze, zertzu, behitu zuen, nindoren bulta ikiaz batera. Ez que garbi, además, bote corrido, garbi, ja, bulta iken deu. Eta hori peloti, erreza da, ja, bote corrido sartzeko hor. Gero zer egin du hor, Beaskotxeak. Hain errez ikusi deu. Ez teu geratu ondo, eta eskapo bitzo. Zazpina. Haze partida. Olaran. Beaskotxea. Minbiel. Era Davidek. Horror, eskerre da. Iraztorza. Oso aurrera joango da. Olaran. Ederra. Eta berroin. Ederra. Eraman. Eta Tartariko. Izaliteke bai. Bota handia egin baitu. Ezin. Zena handu egin dut. Iraztorza berate. Zazpigarren tantoa du Biarteko azilariak. Oso ondo jarritakoa izan da hori. Olarenek. Eta begira. Goien jarri, bote handia egin dezan, zalantza egin du hor. Eta geratu da zenin ez batera ez bestera. Zortzi eta zazpi kaskoa erantzi du Olaranek. Zenbat buelta ematen ari diren partidu berean, zenbat sensazio kontra jarri. Aurrena galduta zegoen partidua ia irabazteko bidean jarri batzuk, besteak irabazita ikusi, gero okertu, gero berriro helmuga gertu ikusi. Eta asko gertatzen ari dira gehienak onak. Eta genti mobidu ez da hain, Hemen da noke, nik uste gurulu ikusi, abertzean akabetan da nago. Beaskotxearen sakea. Azken aurrekoa edo azkena. Minbiel. Gora. Gora. A ver, euren pelotita zendeuen. Zete duen ikutu bestela ere. A ver, noa doi izan noin. Euren pelotia. Bai, biziarekin jokatuko du eta... Biziarekin, a ver, zer egin duen noin. Diegoren kasuan bezala, ez dakigu azken sake izango duen Olaranek edo azken aurrekoa. Pasa. Una pasa egin dute aurrelariek. Ahí, ole pelotista bajatu, korridu indau. A ver, biarrena. Aztoz laburragoa. Iraztorza. Amaikan. Bati gutxi zuen, baina ondo sartu du. Bezkoa bizatuta pilota. Iraztorzak, Minbiel. Pelota gatsa sartu da. Bote egingo dio, Larani. Ante Berra, orain Diego egindakoa. Bai. Bote handia eragin dio. Diego Beaskotxeak.
favorituek izen diez, baina nik ez dut irabazten badabe, pentsetot estabil Europe pentseuko hain gatzi pinuko zuin egonek aztio. A ber. Orain bai, azken sake izango da Beaskotxearen zat. Olaran. Ederki maztutakoa, ondo Diego. Minbiel, berdinketaren bila urdinak. Irastortza. Eskatu. Olaranek. Ederra egin. Intentzio guztiz, txapagailean utzitakoa. Begira. Beitu. Nola jetxi duen. Beaskotxea urruti zegoen. Beaskotxea salduta zegoen. Bai. Irastortza urruti. Eta... Bai, bileuke esaki ez horregotera. Horma bileke holako baten nigo ja. Ondan baitzeko, partidua borobile biziteko, holako baten bileuke. Cruzo guantxe zeit erdizen. A ber... Hauxe da azkena. Ez da txarra, Ez da txarra. Eraman, errebotearen zain ondoren. Irastortzak. Minbiel, ederra, oso. Pelota sartu duen. Irastortzak. Olaran, Naita Zabalera. Diego, aukera orain, Gernikarrak agintzen azteko. Ederra doa hau ere. Hortxe bukalditeke. Gora. Irabazi dute, partido ikaragarria izan da, biarritzeko ahileran bizizan duguna, jendea zuztu jarrita pelotariak. Benetan partido edarra. Benetan, betu irastortza zelan duen, saludetan kontra betia. Eta jendea, sinestu ezin da. jende guztia zuztu jarrita biarritza. Hau ikusi, gira gero, Ze partido izendan, eta zelan geratu dan jentie, saludo joten geratu barik lau pelotarik. Aspaldi baten ipetut indigo, honako espetakulo ikustu ikusi, pronto baten. Mide eta 600 persona dabiz, saludo joten, Irabazleak eta galtzaileak, denak jendearen txaloak eskertu nahian, saribanak eta laizter egingo dute, baina bien bitartean itxaron egin beharko dugu aldageleak aurrean dira, podiuna atontzen ari dira.